Joan den astean, Nafarroako gobernuak eta Euskal Herria Bildu taldeak 2025erako aurrekontuen negoziazioan urte horretarako gutxieneko pentsioaren osagarria 14.480 euro izatea erabaki dute. Izan ere, ez dira erreklamatzen ditugun 1.080 euroak, baina 2.035 euro dira helburura hurbiltzea dakartenak. Pentsiodunen mugimenduan, akordio hori oraindik zehaztapenaren berri jakin gabe, positibotza jotzen dugu. Jauzi kuantitatibo eta kualitatibo garrantzitsua baita pentsio duin baterako gutxieneko zifra bat desartzeko borroka luze eta zailean. Topikoetan erori gabe, borroka merezi duela esan dezakegu, eta kasu honetan inork ezin du aukatu. Baina hori esan da, borroka honetan ezer ez dela amaitu ere esaten dugu. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko lankideak herri ekimen legegilea sustatzen ari dira EAEN, lanbide arteko gutxieneko soldataren baliokidea den gutxieneko pentsioa aldarrikatuz. Beraz, gutxieneko pentsioaren osagarria 1.035 euroka izatea positiboa da, baina LGS-era iritsi behar da. Eta horregatik, helburu hori azpimarratzeko, datorren astelenean ilak 11, 12etan udaletxe plazatik abiatu eta Nafarroako gobernuaren egoitzatik igarota, parlamentuaren aurrean amaituko den manifestaziorako deia egiten dugu.